Sasi guztien gainetik, laino guztien azpitik. Zer gehiago esan genezake? Ikimilikliklik ala armatiropun? San Juan bezpera, udako solstizioa edota zergatik ez, subizi gaua. Gaur, plazara atera eta udako gau laburrena luze egiteko eguna da. Egiatarruk badugu, subizi gaua ospatzeko itura. Sortu 2018an sortu zen, garai hartako emakumeen olatuarekin batera, ideia pixkat emakume plaza hartzekoa. Eta orduan 200 emakume elkartu ginen plazan, Esan genezake Euskal Herrian pixka bat galtzen ari den zerbait dela, berriz bueltan dator, pandemia garaiarekin ere, ez dakit. Hori, bai, erronka hori da pixka bat, ez? Solstizio egunean, plaza geure egitea, eta aukera ematea jendeari parte hartzeko nahi duen bezala, eta proposamenak egiteko, eta pixka bat denen artean gozatzeko, eta egiteko nahi dugun erara. Euskal emakumeen burukoak egiteko. Eta 15-20 bat emakumeek izena eman genuen, dozena bat buruko egin ditugu, eta urten plazara aterako ditugu buruko horiek. Argi zuziak eramango dituzten pertsonek buruko eramango ditugu. Ondo moldatzen dira denak, eta gustu ematen du halako parte hartzea ikustea eta halako ondo pasatzeko eta komunitatea egiteko nahia eta gogoa. Eskerrik asko. Flipatxo! Kakingarria! Irakurri duzu? Ordu esan! Hau bai bifatu! Aragia, literal. Ze ona! Irizpidea duzulako, giroan zabiltzalako, berria, zuk badakizulako. 20 urte eta gero, leiho bat zabaldu eta zehatz mehatz 20 urteren ondoren leiho bat geroari begira, geroari so. Izan ere, berriak honezkero 2 hamarkada bete ditu eta lehen zenbaki hartatik ene bada, zenbat gertakari, zenbat argazki, zenbat lerroburu, zenbat analisi eta prensa modernoaren bidean zenbat urrats. Eta xede batekin, aldi konplexu bat azaltzeko, kazetaritza bat egiteko helburuz. Jon Olano Urain. Hau ez da edonolako erronka eta aurrean duzuena talde sendo batekin aurrera aterako da, ala ez da aterako, ez da? Ez da sekula izan, ez? Erronka txamurra etzen 2003an, ez da izan azken 20 urtetan, bere krisi eta gura bera guztiekin, eta segurazki ez da izango horrerantzean ere, baina bai, 20. urte honen aitzakiarekin, aukera ematen digu gisa eta aurrera begiratzeko, beste indar batzuk hartzeko, en fin, eraldaketa prozesu bat abiatzeko, eta, gero-gerokoak, baina uste dut egun hauetan amagoiak eta Martxelo komentatu izan dutela, ez garrantzia izan duen kazetaritzak eta zer esanik ez aurrerantzean. Ez da ez gutxiagorako 6.209 zenbaki. Zenbat lan, zenbat izerdi, zenbat burua uste. Kazetaritza akaso, jendarteak paperean oraindik ere iristea, zen olainoko erronka den jabetzen ote da.
Ba, ez dakit gautzen den, 6.200 eta 10.garrena gaur, urte hurrenekoa. Eta bai, oraindik ere, bueno, ba, ez dakit, egon zen garai bat, ezta? Ematen zuen papereko produktu hori desagertzera zijoala edo aitzindari batzuek esaten zuten paperari utzi behar zitzaiola, guran hori izan ziteken oso traumatikoa, azken batean euskarazko berri paper bakarra izan da, nahi du kioskoan mantendu, eta ikusten bolada hori nolabait pasa zela, eta ja ez dela esaten kioskotik atera behar dela, baizik eta, bueno, eskaintza hori moldatu behar dela, horren gutxi Donostian ikusten duen persona bat irakurtzen justu gure igandeko tabakalerako ekitaldiaren kronika, ez? Eta, bueno, pixkate arraro ere egiten zaigu ikustea jendeak aldetik patxadaz eta periodikoa irakurtzen, baina badago, eta segurazki hor badago perfil bat, dela adin batetik gorakoa, ez esango ze adinetik gorakoa, eta erronka dela, bueno, jada paperean hainbeste irakurtzen ez duten horientzat ere nola egokitu informazioa, ez? Informazio eskubitan ikuste orokorra dela, eta kontua asmatzean nola iristen garen jendean. Zentzorretan, Jon, gaurko argitalpenean ala irakurtzen dizugu, malkartsua izan dela bidea, Martxelo Otamendi, orain arte zuzendari karguan aritu denaren hitzak nolabait berreskuratzen dituzu, akaso bat baina gehiago ez du jakingo, egia da, bat baina gehiago akaso belaunaldi berrietan, egunkaria euskarazko prensa itxiarazi zuela, Madrilgo salbuespen auzitegiak, baina akaso atzerago ere egin genezake, ez? Garaiotan gainera frankismoaren berriz ere oldartze bate egon daiteken honetan, aipagarria, besteak beste, Bilboren erorketaren urteurrena da hain zuzen ere gainera. Hilabete gutxiz, baina 5 hilabetez egunkaria euskaraz publikatu zela 5 hilabete, baina azen olako garaiak izango ziren, 1996 joan ezkero. Bai, segurazki hainbeste ez dago gure imaginarioan, ez? Gura garai harretan ere bazegoela euskal prentsa, gainera izan zen gerrari lotutako periodiko militarizatua zen, gerra garai batean sortua eta gerra garai bati erantzuteko ere. Baina aurrekari hori bazegoen eta esan dutuna, 5 hilabete eran zituen, frankistak handik 6 egunera sartu zirelako Bilbon, badakigu zer gertatu zen horrengo 40 urteetan. Eta hala ere, Franco hil eta 15 urte behar izan ziren, euskarazko egunkari bat armatzeko, herri ekimenez sortzeko, horrek ematen dut ere erronkaren tamaina, ez? Eta 15 urte behar izan ziren Franco hil ondoren, 13 iraun zituen Auzitegi Nazionalak itxi aurretik, ez? Orduan, horrek ikusten da badagoela, kazetaritza esan dezagun beti da zaila, mundu osoan da zaila, baina balako testuinguruaren are zailagoa, ez? Eta egunkariak 13 urte iraun zituen, baina euskarazko prentsak ez zuen bizi egun bat ere euskarazko egunkari bat izaten, ez? Urrengo egunean, hori Martxelok hauetan espatu du, urrengo egunean jendeatzen gelitu etxean negarrez, eta izan ziteken aukera bat, baina jendeak langileek egin zuten beste egunkari bat, egunero atera zen, 4 hilabetez atera zen, zubilanak egin zuten berria sortu bitartean, eta berria sortu zutenek ere, edo egunero sortu zutenek ere, ze konpromisoa, ze testuinguru hortan kokatu garrera 2002an, ez genekien, ze pasaziteken urrengo egunean, ez? Itxi dizute egunkari bat, zein da urrengo egunkariko zuzendaria. Orain ematen du erraza zela, baina persona horrek ezekin urrengo egunean berriz ere kartzela zikoan. Orduan, bide oso malkartsua izan da, baina zorionez, berria izan da, bide malkartsu horretan gehien irauten ari den proiektua, eta momentu zindarrez. Datu borobilak gainera, askotan nahiko grafikoak izaten dira, 2003ko ekainaren 21 ari gara, KTBI berri horri begira jarrita, 82 orrialdeko 50.000 ale banatu ziren orduan, eta ez duetenik izan. Eta aipatu nahi nituzke ordutik pixka bat garatutako lerro nagusi edo pixka bat estrategikotzat hartu genitzakenak, ez? Munduari eta Euskal Herriari begiratzeko leiho bat zabaltzea irakurle. Garrantzitsua, ez da? Gaur egun mundu zabalari behar bezala begiratu ahal izateko. Eta batez ere, begirada berritu batekin. Hau nola azalduko zenuke, horretxe barrutik, Jon?
ez dakit, xehetasun mailarekin esan diteken horretik, egia esan, prozesu soluzioa izaten ari da. Eta uste, kazetaritzan orokorrean, baina euskal kazetaritzan ere bai, gogo eta prozesuak eta izaten ari direla oso ohikoak, eta ez ere gero eta sarriagoak. Gero eta motzagoetarako egiten diren aldaketa prozesuak dira, badakigulako denak ze abiadurakan bizi garen, eta beraz, nik uste bai dela asmoa, esan dako ez, bi euskarri edo digitalak ere euskarri asko dauzka, baina, bi euskarri tradizional horiek webgunea eta edo digitala eta paperekoa, beste diseinu batekin eskaintzea, beste erabilgarritasun bat albidetzea, erabiltzaileari jakitzea ze zerbitzu eskaintzea, baina nolabait esperientzia hori beti edo betzea. Eta kusat aipatzen zuen atzera jumona ez, baina aipatzen zenuen hildo batzuen gainean eraikitako prozesu bat dela, eta bai Euskal Herritik begiratzekoa, eta gaur bertan atera dugu gehigarri bat, ez? Euskate tematikoare badena, eta horre aipatzen genuen, hori urtetan zenbat aldatu den mundua, zenbat aldatu den Euskal Herria, zenbat aldatu den ekonomia, eta batzutan ez dugu denbora hartzen, baina momentu batean gelditu atzera begiratzeko eta esateko, 2003tik hona gauza batzuk ez dira bat ere aldatu, titular batzuk bere horretan sinatuko genituzke gaur bertan, eta beste batzuk ez gara konturatzen egunerokoan, baina bai aldatzen. Horregatik merezi dut arteka horrelakoarek eta atzera begirako bat. Ederki, Jon, ikusten dugu, urte urruna ere ez dela alperrik pasako, erredakzioan, lanik ez zaizue falta, antzematen da mugimendua hori beti da seinale hon, eta guk gainera gaur muturra sartu dugu, Martin Ugalden, berriaren erredakzioan, bete-betean, bukatze aldera. Jon, pentsatzen dut, motivazioa, urduritasuna, halako momentuek ez, mugarriek beti dute halako auspo berezi bat. Nola ikusten duzu lantalde zabala zarete, baina zer nolako umore, zer nolako animoarekin zaudete, aro berri honi ekiteko? Pixat esaten izuna, egunerokoan agin ez gara konturatzen, baina baten egiten zaizkizu horrelako efemerideak eta zurekoan adibidez tabakarerako bezalako ekitaldiak, ematen dizuten apuskat neurria, erronkaren neurria, etxearen neurria ere bai, azkenean bai langilea garela, baina ez dela edozein lan, ardura badagoela, komunitate handia dagoela atzean, eta komunitate horrek ere zer konpromiso daukan eta zer merezi duen. Orduan, nik uste oso baikor, ez dakit kazetaritzan orokorrean baikor egoteko aukera badalduen, baina Tokatuko altzaizu, Jon, turraren jarrepena egitea, libratuko altzara? Ez dakit zertan, baina seguru zertan tokatuko zaigula. Ez dakit bizikleta gainean edo nola, baina ez gara. Ederki, hori bai dela berritzaile izatea, eta garaian garaikoa behar bezala kontatzeko behintzat grina edukitzea, kazetaritza ez baldin bada berritzeko eta ikertzeko grinarekin elikatzen ez delako sekula kazetaritza izango. Jon, berrikuntzaz ari garela. Askok, akaso, binetaren atzean zein ote dagoen ikusi ez du egin, urteotan guztiotan, eta gaur ikusi ditugu, bi personaje garrantzitsu, Zaldiro ikusi dugu, Zakili Xut, making of ikusi dugu, zer nola ospatu nahi izan duzuelako, ze fusio mota da aur? Bueno, ataletako bat berriaren prozesu honetan zen hori, sormenetik sortzea berri hori, eta hortik dijoa, tradizioa eta berrikuntza uztartu, azkenean Zakili Xuti buruz eta Zaldieroari buruz ari garela, tradizioa da, baina instituzio bat dira biak ala horiak. Instituzio bat diozu, akaso, askok ez dituenez ulertzen, beti ere olako jakinmin batekin uzten duelako gizartaren zati handi bat, zein da hemen sekretua, kontatu mesedez, hau oso gauza garrantzitsua da. Ez duenik esan baina bai, hori ere badago, ez, zenbateraino ulertzen den Zakili Xut, uste horra ere adinarraka bat badagoela, adin batetik berakoek ez dugula ulertzen Zakili Xut niri behintzat asko zaitu batzutan, eta gehiago hazi garela eta ezi garela Zaldieroaren tiratan, baina bueno, horre ere bi eskaintza dauzkagu eta norbera bere gustokoa dauka. Aitortuko dizut gainera, berari zuzenean ere aitatu izan diot, baina oso fan naiz, Urkulluren personajea zenolako garapenean murgelduta dagoen bineten garapen guzti honetan. Jon,
Olano, orain, eskerrik asko. Gehiagotan nahiko zeintuzkegu gure tarte honetan, baina gaur egotegatik, plazer gutxa, eta eskerrona, nola ez. Aldu gunean ateratzen dut, bora beraz. Ea, bestela turrean elkar ikusiko dugu, ezta? Seguru. Aio, eskerrik asko. Agur. Emakume onganako indarkeriaren, genero indarkeriaren, ukazioaren, negazionismoaren, garaiaren atarian izango ote gara. Beralakoan erantzun gehiago gaur asteartea ez da amairu, joan den astekoa zen hori, baina gaur asteartea izanik, Ane Lindane geurean dugu Bilbotik zuzenean. Oraingoan Bilbotik, Ane, zer moduz? Oraingoan, bai, Bilbora iritsi naiz azkenekoz, eta oso ondo, baina Bilbora iritsi bezain pronto morenoak endu izan zait, zerako eguraldi kaskarrako Bilbon merpede. Izan ere badakizue, Ane Lindaneren bidaia zuzenan jarraitu ahal izan duela, kolpez kolpe antenatik albistegiak, izan ere, okerrez banaiz zuzendu nazazu bestela. Bilbotik Iruñera, Iruñetik autoestopez Argueda Saldera, bizikleta hartu, bardea zeharkatu eta Nafarroako paraje ezberdinetan barrena hanka bat Aragoin jarri, berriz ere itzuli, Nafarroaren herribera alde bat behintzat ezagutzeko parada izan duzu. Bai, autostope eginez gainera, eta zoragarria da autostope egitea, ze horrela gainera bertako jendea ezagutzen duzu, eta bertatik ibiltzen da jendea ere, bai, eta mundu guztiarekin hitz egiteko aukera daukazu, eta zoragarria da. Bai, Nafarroa sakonago ezagutzen dudala esan dezaket oraintxe bertan. Badakizu beraz, bakarrik bidaiatzea eta autogestionatuta, esportatzeko edota elkarbanatzeko ideia bada, opor hauetarako, guztiok ez dugu eta sosik bidaia ambiziosoak egiteko eta bertatik bertara azenolako parajeak eta bizipenak. Aktualitateari helduz, atarikoan aipatzen genuen, aro negazionista batean bizi ote gara, emakumeonganako indarkeria, jazarpena, oroar eskuina, muturra, bereziki, badirudi emakumeon aurka sutsuki badatorrela, azken albisteak entzun ditugu, gaur sare sozialetan esate baterako, herrialde katalanetan, Elx herrian, berdintasun zinegotzi edota orain familia antolaketa zinegotzi izango dena Vox alderdiko emakume antiabortista bat izango dela, hori adibide gisa jarriko dugu, baina badirudi Alderdi Popularrak Valentzian zuen adostasun hori Extremaduran ez duela lortu, gaitzerdi, gerra zibilean alako sarraskia egin zuen alderdi bera, Extremadurako gobernuan ikuste askorentzako negarra egiteko arrazoi ere izango zelako. Edo nola ere, sare sozialetan dinamiko segitzen duan Lindanek eta zer berrera eskuratu duzu, interbiu aldizkari asko ezagutuko dute, baina halako titular provokatzaileak historia honetan zehar eskaini izan dizkigu, ezta, Ane? Bai, ala da, bueno, interbiu azal horretan agertzen da, matxismoak, edo hobe esan da, senarrek, bere garaiko titular bat da, senarrek etak baino gehiago hiltzen zuela. Eta hiltzen duela oraindik ere, noski baietz, eta ez da existitzen, eta senarrak oraindik ere zoritxarrez existitu egiten dira. Eta bai, halako titular provokatzaileak zituzten, azal nahiko provokatzaileak zituzten, eta egiborobilak esaten zituzten ere bai. Oindala ez askuste atzo bertan, aktore batek esan zuela, matxismoak etak baino gehiago hiltzen duela, eta gero barkamena eskatu behar izan du, bueno, barkamena oso modu ironikoan eskatu du, noski, baina egiborobila esaten ari zen, baina askok, larritu egin dira hori esan izan duelako. Akaso bizi batzuk bestek baina baliago gehiago izan dezaketelako, horren adibide izan genezake gaur gainera, errefuxiatuen nazioarteko eguna izaki, Mediterranear itsasoa, esan genezake mundu mailako hobi komun handienetarikoa dela, atzean rankinean bigarrena, erorien arana, baina Mediterranear itsasoa aurretik askogatik gainera zoritxarrez, edota Afrikarekin muga horretan, ikusi izan ditugun, ez eta Marlaska ministroak ezkutatu nahi izan, nolako tratua jasotzen duten, eta zenbait erailketa gertatu diren muga igarotzen ari diren gizaki
horien egoera, tragedia egoera horretan. Zer nolako irakurketa egin ezake? Sare sozialetan irudi interesgarriak ikusi ditugu. Gernika, Mediterranear itsasoan esate baterako. Bai, marlaskari buruz gauza asko esan daitezke, baina hori da, azken mola honetan gauza larrienetako bat, behar bada, berak esan edo egin izan duen larrienetarikoa. Baina, bai, Mediterranear itsasoan etorkinak egiten dira, ez? Gerra eta gosetik ies egiten dutenak itu egiten dira, eta inork ez da haiengana joaten haien gorpua bilatzera eta haiek erreskatatzera, baina ezke, oindala gitxi, atzo edo direla bi egun, uste dut, submarino bat, aberatsez beteriko submarino bat jaitsi zen Titanic, urperatutako Titanic itsasontziari bisita egitera, eta submarino hori desagertu eginda, eta mundu guztia dabil submarino horren bila. Bederatzi aberats puta sartu ziren hor, mesedez. Tontoaren egiten baduzu, igual hile egingo zara. Eta ez dakit zergatik, baina aberatsen bizitzak badirudi, bastakit, aprotxu bat gehiago merezi dutela pena, ez? Bapatean bai, errekurtsoak badaude, alako tontolapikoak bilatzeko, ez? Itxasoan hor. Auskalo non egongo diren, danok dakigu ja aspalianik hile egin direla, mesedez. Errekurtso horiek, benetan, gerretatik eta gosetetatik ies egiten dutenentzako izan beharko lirateke, da ez alako tontolapikoentzako, mesedez. Nola jaisten zara horra, hombre? Te vas a ahogar, tontao. Ezberdintasuna izango da, akaso, bizitza batzuk aseguratuta daudela, eta beste batzuk aldiz, ez? Greziako kasua gainera bereziki lazgarria izan da, irudiak agertu ahala, ikusi ahal izan delako, konprobatu ahal izan delako, azken tragedia horren eragilea, akaso etzela itsasoa bera soilik izan, baizik eta inguruan zeuden polizia eta militarrek laguntzarik ez eskaini izana ere besteak beste. Badakigu mundua ez dela justua, baina badira, hiritarrak behintzat zorionez, baten eta bestean, Bilboko kaletan ikusi ditugu esate baterako, errefuxiatuen eskubideen aldeko manifestazioetan, hainbat izan dira, kalera atera diren herritarrak, gaur, errefuxiatuen nazioarteko eguna izanik, besteak beste, zehar bezalako elkargo eta fundazioek deituta. Gauzak honela, Manteroen movida hau, Bilbokoa, deigarria izan da, ezta? Gainera deskubritu genuen, hain zuzen ere, Manteroen sindikatuko ordezkariek, hain justu ere atzo, topaketa batzutan hitza hartzen zutela, elikadura burujabetza, babestutako topaketa, erakunde publikoak babestutako topaketa bat, eta asteburuan berriz, azenolako saltsa izan dena, Bilboko Alde Zaharrean, lurrean jarrita, euren salmenta lanean ari zirenen aurka oldartu dela udaltzaingoa, baina, deigarria, bizilagun bat baina gehiago, udaltzainei oldartu zaiela. Bai, hau ez da gertatzen den lehen aldia, askotan, behin baino gehiagotan gertatu izan da, azkeneko bolada honetan ez zen halakorik gertatzen zorionez, baina berri hori gertatu izan da, eta jendeak berriz ere halako erantzuna izan du. Azken finean Bilbo oso hiri solidarioa da, eta, klase kontzientzia daukagu, eta badakigu Manteroen gandik asko zer hurbilago gaudela poliziaren gandik baino, eta bai, poliziek atxilotzen saiatu dira, edo haien zera saldu behar zituzten goza guzti horiek kentzen saiatu izan dira, jendea oldartu egin zaie, jendea kontra egin izan die, auzotarrek kontra egin izan diote, eta gauza horrela izan behar dira. Eta, nik uste dut hau nahiko argi dagoela edo nahiko lotura zehatz bat duela Bilbon gertatuko den beste gauzatxoren batekin, ez? Badirudi alkateak, txerrundulan ibiltzen ez dakien gure alkate maiteak, telefono deitxo bat egin izan diela munipei eta esan die, mesedez, garbitu Bilboko kaleak, Bilboko kaleetatik behar bada turra pasako da. Eta nik uste dut guzti hori dagoela, justo Manteroak, atxilotu edo Manteroak izorratu nahi izana honen atzean. Baina bai, zorionez, elkarretaratzeak egon dira, eta elkartasun handia dago, eta bai, aurpegia emon dute auzotarrek. Ikusi zaitugu, irrikaz, ongi etorri, Bike Country da, kanpaina hori oso gogoko duzula, imaginatzen genuen, alako, kanpaina jokosoa aintzat hartuta,
zer ez du ikusiko turraren etorreraren arira, Euskal Herriak goitibera baldintzatuko duela zalantzarik ez dugu. Ikurrina korporatiboak batetik baditugu Jaurlaritzak, EITBek eta Kutxabankek elkarrekin babestutako ikurrinak logo eta guzti, hori ez dakit egin daitekeen ere, eta are gutxiago erakunde publiko baten eskuti, baina tira, ikur korporatibo, baina esan dezagun legislatutako bati eranstea, ez dakit, Jaurlaritzaren kanpaina bat nahiko goza larria izan daitekeela, hori ere aztertzea litzateke. Tira, edo nola ere, badakigu pasioz segitzen duzula turraren kontu guzti hau, nola ulertu behar dugu ikurruinaren egia da, sare sozialetan zure iritzia, bineten bidez, baina zerbait adierazi nahi izan duzula. Hane, zer da adierazi nahi izan duzun hori? Bueno, a ber, turraren kontra pertsona asko gaude, ez dugu tur hau nahi. Izan ere, nik uste nuen, hemen hegoalden gure borroka zela hau ez dela Espainia esatea, ez? Eta iparraldekoen kontua zela hau ez da Frantzia esatea, baina orain ere gure borroka da hau ez da Espainia ez da Frantzia ere esatea, ez? Turra emetik pasatuko da, ez dute zer ulertzen, zergatik pasatuko da turra emetik, Mercedes mugatik alde honetara, ez da hau, ez? Hori hasteko. Eta, turraren kontra pertsona asko gaude, ze badakigu turraren atzean zer dagoen, eta zelako kalteara egiten duna, ez? Baina batzuek esan dute, ostra, badaukagu ideia oso on bat turrari, gure gaitzespena adierazteko. Badakigu, zer egin behar dugun? Balkoietan ikurrinak jarriko ditugu. Eta gero turraren alde daudenek esan dute, guk egingo dugu gauza bat turraren alde gaudela adierazteko, balkoietan ikurrinak jarriko ditugu. Eta nola ezberdinduko ditugu ikurriña horiek? Osea, nola jakingo dut nik nire auzoko batek iturraren aldea la kontra dagoela, ikurriña bat jarri izan badu. Osea, karo, eske, konfusio ditzela eragiten ditonek, mesedez, bota txintxetak, turraren kontra bali batzade, bota txintxetak, txintxeta da bide bakar. Hane, ondo ulertu dizugu, beraz, gauza zer da? Eta nola jakin genezake zer da? Akaso Euskal Gobernuaren Jaurlaritzaren kezka da ikurrina urte batzutan zehar agian zertxo eta ahaztua izan dela, selekzioen afera nahiko hilda egonda momentu batzutan, erakunde publikoei dagokien behintzat, eta akaso sektore independentistena, ezkerrekoena izan dela ikurrinarekin lotu izan dena, eta orain bestelako toke korporatibo bat, ezker abertzaleari kendu nahi dio ikurrina, Jaurlaritzak, zure binetei begira, ari naiz, horixe ote den zure mezua, edo ikur antifasista baina aratago izatea ikurrina, ezta? Nire binetekin adirazi nahi dudana da, behar badalako keinu simbolikoak ez direla hain eraginkorrak, benetan min erreala eragingo duen gauza baten kontra. Nik uste dut, ikurrinak jarri, noski bai, ikurrinak lehenago, baina nik uste dut asko zer eraginkorragoa izango litzatekela kaleak mostea eta txintxetak botatzea. Ikurrinarekin, bale, baina txintxetak botako bon! Bai, eta azken finean, instituzioek egin izan dutena hori, Kutxabanken ikurriaren gainean jartzearena eta hori, ez da jaztaba etxo, hau Madrilen egin izan zuten, Vodafone Sol, metro geltokiarekin, eta, hau da kapitalismoaren bidea, hau da gure kapitalismo maitearen bidea, alako guztionak diren ikur eta tokietan, haien ikur eta haien simboloak jartzea, haienak direlako azken finean, kapitalismoak edozer eros dezakelako. Ez, ikurrina gurea da. Ane Lindane, mila esker, plazer bat, beste astarte bat, mila esker gurean izateagatik. Ea, datorrenean jarraituko dugu turrari buruz hizketan, ez pentsa libratuko zarenik. Zelako turra, mesedez. Gabon pasa, aio, eskerrik asko. Agur!